Deklaratzera nuakasoa, bale baztanen pasia, egun harretan biztan ginenak, akordatzeko klasia. Elizan zauden santuak urak, eraman ditu sasia, mundu untako gaiztakeriaz, jainkua dago asia. Azken juizio gainean dugu, desafioka hasia. Hauzan 1009 egun, 13. urtian, desgrazi hori gertatu zaiku, bale baztango partian. Mendi elizak eta etxiak, bota zituen golpian, lehenbistan zauden terreno asko, tapatu ziran urpian. Erakutsi du nahi balin badu, zer egingo ligokian. Tempestadia hauzatikan, olako modu torpian, oraindik ere min hartzen dugu, arkeman zigun golpian. Elizarire erdiak endu, bestia ia batian, zubizar asko tente zaudenak, fuandan zenbait urtian. Egun horretan gelditu ziran, porrokatuta urpian. Hau juzgatzeko ez dire asko, gure habilidadiak, zergatik eran estudiatzen, inon ibili gabiak. Mendi elizak eta basuak, denak zituen beriak, urkaineko arbolak presan, ipurdiz gora pariak. Azken juizio egun azala, pentsatu zuen jendiak. Tempestadia hauzatikan, olako modu torpian, oraindik ere min hartzen dugu, arkeman zigun golpian. Elizarire erdiak endu, bestia ia batian, zubizar asko tente zaudenak, fuandan zenbait urtian. Egun horretan gelditu ziran, porrokatuta urpian. Bihar bezala guztiak zuzen, ezin hitzake kontatu, baino kasuak alde-aldea, nahi nituke apuntatu. Bale baztango zubi gehienak, jota zituen botatu, Jesukristoren imaginare, ez zuen errespetatu. Horren bestian gera denian, izan gintezke kontentu. Tempestadia hauzatikan, olako modu torpian, oraindik ere min hartzen dugu, arkeman zigun golpian. Elizarire erdiak endu, bestia ia batian, zubizar asko tente zaudenak, fuandan zenbait urtian. Egun horretan gelditu ziran, porrokatuta urpian.